Egunon denoi, mila esker etortzeagatik eta streaming edo saretatik jarraitzen gaituzuen hoi. Gaur abenduaren 2 dugu eta atzoko egun batez, duela 79 urte, Ameriketako Estatu Batuetan, eskubide zibilen aldeko borrokan, erreferentetako bat izan zen Rosa Parks, izeneko emakume afroamerikar gazteark, autobusera igo eta eserleku hartu zuen Montgomeryn, Alabaman. Autobus gidariak ordea, altxatzedila eskatu zion, eta bere lekua utzi ezaiola, arrazazuriko beste bidaiari bati. Emakumearen erantzuna ezezkoa izan zen, eta horren ondorioz handi gutxira atxilotu egin zuen poliziak. Eta gaurkoan aurkeztu nahi dizuegu, oraindik ere gurean, lehen mailako arazoa den arrazismoari aurrez aurre begiratzeko saiakera. Terrenoan bertan, testigantza zuzenak jasotz, osatu da gaurko Estatu Batuen erradiografia hau, Amerikaren arrakalak. Mikel Reparaz, kazetari zailduaren urtetako esperientzia irauli dena bertan. Bendik argaza, eskailerak igotzaren area. Mikel Reparaz, arbizuarra, nazioarteko informazioan aditu eta aritutako kazetaria da. Unibertsitateko ikasle zelarik, Balkanetako gerraren ondorioak bertatik bertara ezagutu zituen, eta ordutik bidaiatzen, ikasten eta informatzen eman du ibilbide profesionala. Lehen pausoak Euskaldunon egunkarian, Iruñako Euskal Herria irratian eta Nafarroako Diario de Notiziasen eman zituen. Baina EITB izan da urte luzez bere lantokia. Bruselan eta New Yorken korrespontxal lanak egin ditu Euskal Irrati eta Telebista Publikoarentzat, eta etengabe aritu da munduan zehar era guztietako gertakizun, krisi eta gatazkez informatzen. Estatu Batuetan 5 urtez bizi izan da, eta denbora horretan 50 estatuetan barneratu da. Floridako heriotza korridorearen iluntasunetik, Alaskako ilunabarrik gabeko egun amaigabetaraino. Eta gainera, zoriondu nahi zaitugu, zu eta EITB-tik Artikora bidaiatu duzuen lantalde osoari, Alberdaniako lantaldearen partez, Artikotik Kantaurira izeneko dokumentalagatik eta jaso duzuen Prismas sariagatik, non saria ozeanoei buruzko divulgazio proiektu honenari ematen zaion. Gaurkotasun handiko liburu honen berri ematen Aritz Galarraga arituko da orain, liburu honen editorea, proiektu eta ondoren entzungo dugu barkatu Mikel. Egunon Aritz, zurea da hitza. Egunon bai, horiek, eta egunon bertaratu zerren guztioi. Mila esker zure sarrera hitzaungatik, mila esker Mikel, batez ere zuri, liburua gurera ekartzeagatik eta gurean publikatu nahi izateagatik, benetan oso eskertzekoa da. Nik uste dute, gaur hemen aurkezten ari garen liburu hau, baina justu gaurko egunean, mundua horreko ulertzen lagunduko egun liburu bat dela. Uste dut, azken finean, Ameriketako Estatu Batuak hobeto ulertzea, mundua edo besterik ez bada mendebaldeko mundua hobeto ulertzen laguntzen dugulak. Eta ez dut uste erraza denik. Hau da, ez dut uste erraza denik Ameriketako Estatu Batuak ulertzea, hain herrialde zabal eta komplexu eta askotarikoa da. Eta guretzat, ozeanoaren bestean zigaren Europarentzat, Europa zaharrarentzat, askotan hain gertatzen zaigu ulergaitza, beste aldean gertatzen dena, baina justu horrexegatik, uste dut ezinbesteako dela Mikelena bezalako liburua. Eta zerbait ulertuko bat dugu, mundu mailako lehen potentzia horretan gertatzen denaz eta gertatzen ari denaz, gaur egunean. Adibidez, ulertu, nola berreki hautatu ahal izan duten beste behin bigarrenez, Donald Trump bezalako presidente kondenatu bat, ez dakit zenbat delitu batik edagoen kondenatu da, baina hori, nola hautatu ahal izan duten bigarrenez, halako
pertsonaia bat, ez? Eta Mikelen liburua bain justu bain da proposa horretarako, batez ere ez, kronologikoki hartzen duelako Trump lehen aldiz boterera 2016an iritsi aurreko nolabait garai horiek, ez? Urte horiek batez ere lantzen ditu sakonki, ez bakarrik, baina batez ere. Eta balio dugu ulertzeko horretu, ez? Nola demonio pasada izan ziren Amerikarrak, Estatu Batuarrak, ez? Obama landen bizitzetik, Trumpistan, bezalako herrialde batean bizitzera, ez? Hau da, ze faktorek, esan bidetu zuten, esan genezake, gauaren muturreraineko bidaino, ez? Eta, motibo bilaketa horretan, Mikelek behin eta berriro, ez? Topo egiten du, nire ustean, Ameriketako, Estatu Batuetako bekatu originala dela esan daiteke horrek, hau da, arrazakeriarekin. Eta behin eta berriro egiten du topo arrazakeriarekin, baina, eta hau da, nire uste liburua inbertuterik handienetako bat, ez du egiten, teoria astunak edo pisutsuak ekarrez, egiten du historioak, txikiagoak, handiagoak, baina historio pertsonalak, Ameriketako biztanleen historioak ekarrez, narratzailerik abileraren pare, ez? Adibidez, Freddyren historia, nola Baltimore oso pobrenetako gazte beltz bat, nola hiltzen den poliziaren esku, hain justu Donald Trump agintera iritsi aurreko hilabeteetan. Beste historio bat, Heatherna, Trumpek dagoeneko da, kargu hartu eta hilabete batzuetara, nola hiltzen ehunka supremazista zurik manifestazioan atera ziren batean, baina nazi batek hil zuenean. Beraz, halako historioak dira, hainbat eta hainbat, Mikelek liburuan bildu eta ailkatu dituen. Eta modu horretan, gaur egungo Amerikako Estatu Batuen mosaiko orokor bat. Eta oso idaltikor bat osatu duela esatera osatuko entzateko, Oierrek esan duia da, baina Mikel Reparaz kasetaria da, Euskal Herrian eta Euskaraz, nire uste apalean bintzat daukagun puntako honetako bat, eta arpegi ezaguna da gainera, zain justu aipatu den Euskal Telebista publikoan egiten duen lan horregatik, Eta egia da munduan zehar leku askotan ibili dela, orain artiko aipatu du Oierrek eta ikusia izan dugula munduan zehar, baina nik uste ondoan ezagutzen duen herrialderik bada, hori justu Amerikako Estatu Batuak direla, Bizi ere bertan bizi izan da, jada, hainbat urtez, ezker eskuin eta goitik bera ere ibiltzeko aukera izan du. Eta hain justu liburu honetan, bidean egindako kilometro luze horietan, bildutako hainbat historio, pasadizo, bizikizun, eta hausnarketa ere bai aurkituko ditugu. Eta guztiek ere badute, lehen txago aipatu bezala, ardatz zentral hori. Arraza gatazka. Dira, liburuaren bizkarra zuen. Baina ez bakarrik, liburutik adibidez personalki asko gustatu zaren beste gauza da, referentzia kulturalak eta etengabe erabiltzen dituela Mikelek. Etengabe, referentzia literarioak, musikalak, batez ere musikalak, nik uste melomano handi bat dagoela, liburuaren idaztearen atzean, liburua irakurtzen duenak berea iratuko dio. Eta gero, nabarmenduko nuke beste gauza bat, da ze ondo dagoen idatzen, liburu. Hau da, Mikel kazetaria izan arren, edo hain justu horregatik kazetari ona delako, oso ondo dagoen. Eta Mikelek oso ondo idazten duela nun froga nabarmena da hain justu liburu. Hau da, gustatuko litzaiake idazle asko ala idaztea. Eta egiten du editore esperientziatik, baina gero dira, horretu duela Mikel bera, Mikelek baduela iragan bat, guztio bezala, iragan iluna, eta Lubaki bandakoa izan zela, 80ko hamarkadako erdialdean, buru ateratzen hasi zen idazle gazte talde bateko parte izan zela,
Eta beraz, literaturarako joera hori ere, aspalditu duela, eta tira, horrekariak badituen, penarak edo ez, baina horrekariak literarioak bai. Beraz, hor igartzen da, orain egiten duen lanean ere igartzen da, iragan literario edo. Eta, tira, horrekari ari garela, aipatu gabe ez dut utzi nahi, liburu honek, gaur aurkezten dugu liburu honek baduela, aurrekari bat, zuzena esan dezagun, eta da 2008an Mikelek idatzi eta gaztelaniaz idatzi eta kaleratu zuen Las Grietas de América. Era urte hartako Euskadi saria jaso zuena gaztelaniazko saiakeraren alorrean. Baina, azpimarratu nahiko nuke ere, gaur aurkezten ari garen liburu hau ez dela itzulpen soil bat, ez dela euskaratze huts bat. Hau da, nik uste ariketa horrek bakarrik, itzulpen soilarenak mereziko lukeela, baina gaurko liburu hau gehiago ere bada, egokitze bat ere bada, liburuko hainbat pasarte bat, Mikelek berak moldatu eta aldatu, kendu, behitu dituelako ez. Eta nik uste maitza gisa Euskal Irakurleari bere biziko laguntza izango zaion liburu bat atera zaiola eta geratu duen, ez. Baina justu horregatik, mundua, eta ez bakarrik iragana, baina baita etorkizuna ere, azken batean gure mundua, hobeto ulertzeko ezinbestekoa izan daitekeen lan, ez dezagun ahaztu, Euskal idazle nagusietako batek, Joseba Sarmendiak bere garaian izan zuena, Europa gaur egunean estatu batuarra da. Tira, esaldi horrekin, niri dagokidan tartea itxiko dut eta berez ere aprobetxatu nahi daukera, eskerrak emateko Mikel, gurera liburua ekarri izanagatik. Ez dakit agian zut kontatu duzu nola izan zen asuntua. Nik Txani Rodríguez aipatu nahi dut eta beraz kontatuko dut bere bitartez, iritsi zela zure proposamena gure dana, eta Txani gandik datorren edo zer, eskuzabalik hartzeko ditura dugunez, hainbeste maite dugu, zure proposamena ere alartu denuen eta emaitzarekin oso pozita dugu. Zure Txaniken nahi zunean? Eskerrik asko Aritz, eta lehenik eta behin eskerrak eman dizkiot bai Oierri eta bai Aritzi egin duten lan guztiagatik eta eman dako konfidantza guztiagatik. Txani Rodríguez da, liburu honen atzean edo dagoen aurpegietako bat, baina badira gehiago ere, tartean Jorge Jiménezen enkargua ere izan zelako, Durangon elkarrekin egon ginen hartan, berak ere proposatu zuelako Amerikaren arrakalak, Las Grietas de América hori euskarara ekartzea, eta etzen hor bultzata gehiegi eman behar izan, besteak beste nik liburu hau, Las Grietas de América, idatzi baino lehen euskaraz idazten hasi nintzelako. Gerora, argitaletxe kontuak direla eta gazteleraz argitaratu nuen, baina berez liburuaren genesia bera euskaratik datorrez, eta horregatik ez zait zail egin euskaraz liburua idaztea. Aritzek esan duen bezala, liburu hau bertsio bat da, ez da itzulpen bat, da bertsio bat, liburua bertsio guztiek bezala, kantuen bertsioek bezala, egitura hor dago, liburuaren muina hor dago, baina eguneratua dago, 2008tik ona gertatu diren hainbat gertakizunekin, eta hor, bada anekdota txiki bat ere, liburu hau, badakizue, argitaratua izan dela, Trumpek hauteskundeak argitaratu edo imprimatu zela, imprimategira eramantzela, edo pentsatua zegoela behintzat, hauteskunde egunerako, Trumpek hauteskundeak irabazi zituen egun horretan, eta hor dei bat izan genuen, errotatibak gelditu egin genituen, Trumpen garaipena ere sartzeko liburuan. Beraz, erabat eguneratua dagoela esan diteke, Trumpen garaipena liburuan dago, eta eguneratua izan dugu azken minutura arte. Beraz, Amerikaren arrakalak bertsio bat da, beste liburu baten bertsioa da, baina liburu bat ere bada eta lan bat ere bada, modu independentean. Hau da, Amerikaren arrakalak hor daude eta ia esan oso pozik nago Albert Daniak argitaratu duelako. Eta Aritzek zioen bezala, gaurkotasunarekin ere lotura erabatekoa du liburu honek, Estatu Batuetan gertatzen den guztiak zuzenean eragiten digulako, Euskal Herriari, Europari,
sarri honain diak zion bezala, Europa estatu batuarra delako, nolabait ere, estatu batuen orbitan dagoen sistema politiko, ekonomiko, kulturala garelako, eta erabat eragiten digulako, estatu batuetan gertatzen den guztia. Eta hor bada paradoxa bat, ez? Estatu batuetako politika oso gertutik jarraitzen dugu, bertako politikak, ekonomiak eragiten digulako, baina gizarteak gurekin ez dauka zer ikusirik. Estatu batuetako gizartea oso askotarikoa da, jatorri oso ezberdinetakoa, eta muinean badu gatazka bat. Eta gatazka horri heltzen dio liburu honek, ez? Estatu batuetako gizarteak edo estatu batuetako agintariek beti errepikatzen dute, behin eta berriz, estatu batuak etorkinek eraikitako herrialde bat dela, eta egia da, jatorri ezberdinetako jendeak eraikitako herrialdea da, baina baita ere, esklabuen bizkar gainean eraikitako herrialde bat da, eta baita ere, bertan bizi ziren herriak suntsitu ondoren eraikitako herrialde bat da, ez? Bertako indigenen gainean, hilobien gainean eraikitakoa. Beraz, estatu batuetako gizartean barneratzea ez da erratza, gure ikuspegitik askotan iruditzen zaigu, estatu batuetatik datorren propagandagatik, Hollywood-dengatik eta literaturagatik ezagutzen dugula, baina ez da erratza azaltzea bertan gertatzen ari den guztia. Azken, nik esanen nuke mendea hasi denetik, 2001 urtetik, dorre erraldoiak erori ziren momentu horretatik, nolabait ere estatu batuen imperioaren gainbehera ere gertatzen ari delako, eta horregatik da garrantzitsua ulertzea estatu batuetan barruan gertatzen ari dena, eta bertan dagoen arrakala hori azaltzea. Eta hori da liburuaren helburua. Bertatik azaldu eta nolabait ere liburu honek balio dezala baita ere, gida liburu modu batean, ulertzeko zertan den estatu batuetako gizartea, politika, ekonomia, kultura, eta horrek zer eragin izanen duen gurean ere, baita hemen ere Euskal Herrian, ez? Ondo Aritz, Mikel. Inork galderarik badu? Zure iritzia da nimean. Hauteskunde hauetan eta bai ikusi da, bai latinoek, bai afroamerikar beltzek botoa ematen diotela Trumpi, eta ez da gauza berri bat. Orduan hori nola ulertuko zenukezuk, nola azalduko zenukezuk edo? Bai, egia da. Bertan, arrazakeriaren gatazka, bekatu original hori, esklabotza da, ez? Esklabotzatik datorren zerbait da, eta herrialdea definitzen duena hasieratik, ez? Nik hor metafora bat erabiltzen dut, edo irudi bat erabiltzen dut liburuan, eta da araknido erraldoia, edo araknido handia, ez? Nolait ere, supremazia zuriaren boterea behin eta berriz nola azaleratzen den, eta estatu batuetan hasieratik egon den erresistentzia bat isilarazten duen behin eta berriz. Egia da, aurrera doan gizarte bat dela, demokrazia bat da, ez dago zalantzarik, baina beti araknido hori esnatu egiten da, ez? Momentu historiko ezberdinetan. Lehen aipatzen zen duen Rosa Parks eta eskubide zibilen borroka eta gatazka 1960ko hamarkadan, horren ondoren etorri ziren politika segregazionistak hegoaldean, orduan etorri zen Nixon, orduan etorri ziren hainbat, eta beti gertatu izan da hori, ez, historikoki. Obamaren urteak izan ziren agian, estatu batuetako gutxiengoen itxaropena gehien piztu duen momentuetako bat, ez, eta horren ostean etorri zen erreakzioa, eta etorri zen Trumpen lehen agintaldia. Horrengo oso ezberdina da, esatuzu, zergatik bozkatu diote latinoek edo beltzek Trumpi, eta egia da, hori evidentzia bat da, hauteskundeotan. Nolabait ere Trumpek alderdi errepublikanoa bere menpe hartu duelako erabat. Estatu batuetan badira bi alderdi, ez dira Europako edo gure sistema politikoan dauden alderdien parekoak, estatu batuetan bi alderdi horiek dira bi plataforma, bi igogailu boterera iristeko, etxe zurira iristeko, eta ezinezkoa da bi plataforma horietatik kanpo boterea ukitzea, ez? Beraz, alderdi demokrata eta alderdi republikanoa bi plataforma horiek dira. Trumpismoak dakarren guztiarekin, alegia eskuin muturreko mugimendu populista horrek, alderdi errepublikanoa jan egin du, irentsi egin du, alderdi errepublikano tradizionala, eta orain
mainstream bilakatu da. Hau da, trumpismoa da alderdi errepublikanoaren sinonimo. Eta jende askok, demokraten politikekin ados ez datozen askok, edo politika horiek, Bidenen politikak sufritu dituzten askok, besteak beste inflazio krisia dela eta, erabaki dute alternatiba bakarra dagoela, eta alternatiba hori da Trump. Eta horrek ulertarazten, gero badaude beste hainbat faktore ere, eta ez dakit latinoen artean ere erlijioak duen pixua, edo afroamerikarren komunitatean langabeziaren arazoak, hor badaude azalpen asko, baina funtsean gertatu dena da, Trumpek alderdi errepublikanoa kontrolatu duela, eta ezabatu egin duela, ez dakit, Bushen alderdi errepublikano gura, edo lehenagoko alderdi errepublikanoa. Eta hori da fenomeno historiko bat gertatu den Estatu Batuetan, eta horren aurrean gaude, horregatik irabazi ditu Trumpek hauteskundeak. Ikusten du badela galdera bat, ez da hor, estremen bidez. Irakurri lasai. Zein irakurketa egiten du Trumpen garaipenetik, are gehiago kontuan izan da, Harrisek dibertsitatearen Estatu Batuen ordezkari bezala eraiki zuen haren kanpaina. Notiziaz de Gipuzkoako Harrik galdetzen du, eskerrik asko. Bai, eskerrik asko, galderagatik. Alderdi demokratak eta Kamala Harrisek ordezkatzen zuen, beste, nolabait ere, edo bandera hori hartu du, alderdi demokratak. Alderdi demokratak, eta liburuan ere azaltzen da, oso garai historiko ezberdinak pasa ditu, alderdi demokratatzen segregazioaren alderdia, esaterako hegoaldeko estatuetan, eskubide zibilak iritsi ziren arte. Alderdi demokratak gorabehera asko izan ditu, errepublikanoak izan dituen bezala, eta hori bistan da, orain trumpismoarekin, ez da. Baina alderdi demokrata gaur egun, nolabait ere esan daiteke, posizio aurrerakoietara egin duela, Bidenek, eta hori kuriosoa da, Biden lider politiko kontserbadoreagoa izaki, Obama baino kontserbadorea bintzat bai, berak egin ditu, Estatu Batuetan izan diren politika progresistenak azken urteotan, ez? Eta nolabait ere, Bidenek hori egin du alderdi demokrata barruan, hau da, plataforma horretan, adostasun bat egon delako ezkerreko sentsibilitateak eta eskuinekoak eta kontserbadoreek denek bat egin dute Bidenen inguruan azken 4 urteotan, ez? Eta horregatik alderdi demokratak ordezkatzen du, eta Kamala Harrisek ordezkatzen zuen, dibertsitate hori, progresismoa nolabait ere Estatu Batuetan, ez? Eta Trumpek hartu du, Make America Great Again, edo MAGA mugimenduaren bandera, ez? Nolabait ere horren aurrean, wokismoaren aurrean, eta horrelako gauzen aurrean, ez? Eta Kamala Harrisek bandera hori hartuta hauteskundeak galdu egin ditu. Besteak beste, nik uste dute lehen esaten genuena, ez? Eragina handia izan duela egoera ekonomikoak, inflazio krisiak, eta horrek nolabait ere boto emalak eraman ditu, boto emale asko alderdi errepublikanora, baita ere demokrata bezala erregistratuak zeuden boto emale asko. Demokratak ez baitira ezkerrekoak, hori askotan guk buruan daukagun zerbait da, badago alderdi demokrata barruan ezkerreko sektore handi bat, eta ez dakit Bernie Sanders ordezkatu dezakeena, ez dakit nolabait ere Europako sozialdemokraziaren pareko litzateken zerbait, ez dira komunistak, ez da gutxiago ere, baina sentsibilitate hori importantea da alderdi demokrata barruan. Eta horrek, eragin duena da, alderdi demokratan barruan boto emale bezala erregistratu zauden asko, Estatu Batuetan erregistratu behar duzu, zure burua botoa eman ahal izateko, haietako askok errepublikanoetara jo dutela hauteskundeotan, ez? Beraz, hor dago arrakala, ez? Nik askotan esaten dut Estatu Batuak, eta askotan errepikatzen doa metafora da, baina da, Estatu Batuen irudia gaur egun da, bi zinema areto, bi pelikula erabat ezberdin ikusten, ez? Eta bi zinema areto hoietan dauden herritarrek ez dute elkarrekin hitz egiten ere. Ez dute, eta pelikula horiek oso ezberdina dira. Eta hor, gero eta gutxiago agian, baina hedabideek ere badute ardura handia, ez? Pelikula batean proiektatzen ari dira Fox Newsen pelikula, eta beste aretoan berriz CNN edo New York Timesena, ez? Bide batez, Europara guri iristen zaigun pelikula da hori, ez? Bestea ez dugu ikusten edo ez dugu ikusi nahi. Orain,
ez... Beste jok ez dago alderarik, nik badut bat Mikelentzat, bueno, esan asko dituzke, libura irakurri ondoren batez ere, hau da, erantzunak ematen dituelako liburuak, baina galdera berriak ere pausarazten dizkizut, hain da interesantea, baina orain Europa aipatu duzula eta zer iristen zegoen, pixka batean, eta orain ozeano bat dagoela tartean, eta lehen aipatu duzut, kultura politiko diferenteak ditugula kontinente zarrean eta berrian, baina motiboak badauzkagu, zan dut, beldurtuta egoteko, handik zer etorriko zaigun, orain politika egiteko bide berri hauekin, esan dut, liburuaren atalen batean ere aipatzen duzu, Europan ere, ez ote diren, abian diagon dagoeneko halako mugimendu, populista, eskuinmuturreko ondari aipatzen duzu, baina tira, hainbat herrialdetan, azken aldian egizte ezkigun hauteskunde emaitzak edo pixka bat alerta besterik ez bada, pizteko balio bareko ligukete, ez? Ez dakit zenbataren gogatu nuke beldurtuta hemen Europa, Ameriketatik harrakoak etorote ezkenen. Bai, iritsi da, ez? Trumpismoaren olatua 2016an hasi zenean Europa jo zuen bete-betean, eta hor hasi ziren eskuin-muturreko alderdi asko inkestetan gora eta gerora, kasu batzuetan hauteskundeak irabazten baita ere, ez? Eta oraingo bigarren agintaldi honek, Trumpen bigarren agintaldi honek, are gehiago bultzatuko ditu nik uste dut, eta indartuko ditu mugimendu horiek. Hor daukagu Italiako adibidea Melonirekin esaterako, baina ez soilik Italian, ez? Frantzian daukagu baita ere Le Penen alderdia, indartuta daude Espainian Vox. Nik uste dut, Europako herrialde guztietan dagoen fenomeno bat dela orain, eta oraindik indartuko dela are gehiago, ez? Edo susmo hori daukat behintzat. Ez dakit, badirudi Euskal Herria dela, agian eragin gutxien Euskal Herrian behintzat, badago Voxeko ordezkari bat, ez, Gasteizko parlamentuan, baina egia da ez dagoela ez horrelako mugimendu bat Katalunian izan den moduan adibidez, ez? Sortu den beste Alianza Katalana edo horren modukorik, baina egia da Europari bete-betean eragiten diola. Estatu Batuek nik uste dut bi eragin mota dituzela guregan, ez? Bat da, nazioarteko politika, zer gertatuko da Ukrainako gerrarekin, orain Trumpen agintaldiarekin, zer gertatuko da Gazan, edo ekialde hurbilean, Iranekin zer gertatuko da, Estatu Batuen politikek Txinarekin duten talka hori ere hor dago, zain, ez dakit noiz lertuko den, baina hor dago, zain. Nolabait ere imperioaren gainbehera horrek eragingo dituelako egoera asko etorkizunera begira, eta eragingo diolako munduari eta guri ere, eta Europari. Trumpen politikek eragingo diote, orain muga zergezari dira, baina beste hainbat neurri ere etorriko dira. Hori da bat, eta gero bada beste bat, da kultura politiko, ekonomiko eta kulturala baita ere, ez? Eta horrek nola ere egiten dion gureari, ez? Eta Estatu Batuetan gertatzen den guztiak, indar gravitatorio ikaragarria du guregan, ez? Eta horrek ere, Aritzek zioen bezala, ez? Nik uste dut, eskuin muturreko mugimenduak indartuko dituela orain, ikusi beharko da zer gertatzen den, baina zoritxarrez nik uste dut hala izanen dela. Beste galderarik, bada, sareetan ez da ere. Oso ondo. Aipatu nahi dut, Mikelekin aukera izango dutela irakurleek, berarekin egoteko Durangoko azokan, abenduaren 6an, Alberdaniako estanean, eta abenduaren 10ean, Iruñako Karrikiri elkartearen eskutik, bertan izango da Joseba Zulaikarekin, Amerikaren arrakalak aurkezten eta Josebaren aberriaren inpaseak. Bertara gonbidatzen zaituztegu, aukera baduzue, era bat interesgarri izango den aurkezpenera. Oso ondo, mila esker, denoi, etortzeagatik. Eskerrik asko, Aritz. Eskerrik asko. Eskerrik asko.